Gabon Tolosa, eskerrik asko, etortzeatik, alde zaudetik. Nabari da usaia, festa usaia, San Juanak, hemen dia. Tolosar guztion festa kutxunenak. Denon festa favorituak, festa onenak, denontzako San Juanak. Asidiak hau. Gaur bota den San Juanetako txupinazoa. Ekainak 16, lehertu da txupinazoa, San Juanetakoa. Zer da? 6 de julio, San Fermin. Gaur da Tolosar guztiontzako urte guztiko egunik importantena. Jode. Kanei hoain tokatzen zidaiten esatea, San Juanen hasiera hola bereziki euforikoa ez dela izaten. Baina bueno, kontrakoa frogatu zuen. Euforikoa hoi bai, aurten beste motibo batekin. Ze aurten San Juanak ere bereziak dira, urte guztia bezala. Aurten, nola esplikatu gunezuke, San Juanetako arima dantzariak, San Juanetako arima esentzia dantzariak 60 urte betetze ditu. Mesoneko kamareroa? Sobaraz? Ez? Udaberri. Udaberri? Udaberri dantza taldek Importante. aurten 60 urte betetze ditu. Eta horregatik erabaki Udaberrik gaur hemen emanaldia handia hauekia. Eta izena ere halakoa jarri diote. Gogoan. Gogoan. Emanaldi potentea antolatu nahi zuten noski, eta lortu dute, seguru guk ensaiok eta ikusi diteulako. Udaberriko gazteek nolabait antolatzen eta bilerak eta montatzen hasi zian garaien esan zuten, bueno, Tolosan, zerbait potente, dinamiko eta fresko hain beharra badago, hor musikak ezin du faltan. Hola ulertze deulako guk festa hemen, ezta? Orduan, bilera hoitan hasi zian nolabait Tolosa aldeko edo Tolosa bertako musika talde potenteenak tanteatzen. Terete, Alcoyano eta Simpa Blues Band. Agenda koordinazio arazotxo batzuk edo egon hemendia, eta baten beste bati piztu diztaion bombilla, ezta? San Juanak izan da, eta ikusita trajeak nola luzitzen du. Ze korbatak, ze alkanorak, ze plantxak, ze dena. Ze porte, ze pertsa, gonbidatuko deu Tolosako musika banda. Bandare bai. Baina, Txalo. Adostegita kompainia. Baina, ez zuten jaialdi handi bat egin nahi. Ene zuten jaialdi erraldoia. Eta horregatik konbiatu dituzte Tolosako Giganteak. gaur Udaberriren 60. urtemuga gogoan Tolosako musika bandarekin eta Tolosako erraldoien konpasarekin. Az da dila espektakulua, disfrutatu! Gabon!
Tolosa. 1957 urtea, garai gogorrak. Diotenez. Elkartu zian bi apaiz, eta sortu zuten Udaberri. Ez da broma egitan, Hola izan honetan. Bi apaizek, zehatzago izateko, bi apaiz sakramentinok sortu zuten Udaberri. Apaiz klase honena. Sakramentinoa. Ez egiten azan bi apaiz haiek, ze kristoa montatu behar zuten. Ze... Hombre, guk esatea ez da oso ondo, baino... Baina esan ingo dugu. Udaberri urte hauetan guztietan pekatu asko dela. Oso pekatarik izan da, 60 urtetan ere demoa ematen du pekatu etxeko, baina Udaberrin pekatu asko izan da. Klase guztietako pekatu. Hemengo pekatuk. Hemengo pekatutik ere asko. Egia gaur egun ere Udaberrik erlijioarekin daukan harremanik estuna San Miguel dela. Eta, bestelako pekatuk ere, haragi pekatuk karnalak ere ondia ze. Gauza jakina da, Udaberrin, azkenen denaki. Denakin dantza, momentuz. Gaur eta hemen, hoxe tokatze baita. Dantza modu desberdinetan noski, eta pieza desberdinek lagunduta. Jarraian datozen lauak, lau pieza polit, zoragarri, izenetatik bertatik hasita. Zortzinangoa, txakarrankua, kaskarot eta kaxerranka. Aurrera Udaberri!
Bueno, lehen ere aurreratu dugu, gaurko festa potentea mundiala eta erraldoia izango bada, ezinbestekoa izango dela, erraldoien presentzia ez da. Oraintxe da, beraien txanda, ez datoz bakarrik noski. Udaberri taldeko dultzainerok ere beraiekin izango dituzte, eta kuriosoa, kasualidadea, aurrekon, eta ez da broma, lagun batekin nola komentatzek genuen ez da. Dultzainak, jakingo dezuen modun, daukan soinu zea izan da, izena nola dun alako dultzea, ez da? Hori pentsatu etxen, buelta pare bat eman. Gehiagi ez, Hausnarketa hau, hola, debalde, etortzeagatik, horregatik bakarrik. Gaur, erraldoiak hemen dantzan izango dira bi motibo batik, bi arrazoiengatik. Bata evidentea da, Udaberri dantza taldea 60 urte, gogoan, hori ospatzeko. Eta bestetik datoz, Tolosako erraldoiak gaur honea ondarra kentzea. Badakizue, datozen egun hauetan San Juanetan kale jiran ibiliko diala. Eta ondarra kentzea datoz gaur honea, ze erraldoiak dakizu bezala ferialeku neoten dira. Oain Tolosarroi joera sartu zaigu voleibolen ibiltzeko. Ez edozein voleibol playa gainera. Ferialen baita. Kao, dena leku bere leku itxia da, leku zikina gehatzea zela. Aizea, korrientea. Orduan hemendik eskaera egin nahi dio Tolobolei elkarteai, favorez, urruna entrenatutako sikira trapu guzti bateo pasa, erraldoiai, kusidea pixkat. Gaur txukun datoz, beti ez dela. Tolosako erraldoiak.
Bueno, gustu aigea, ez izan gezurrik esango. Gustu aigea gauak ere merezi du lako, noski, gau berezia dalako, fetxa, data importantea, ospakizunare alamoduzkoa. Udaberrin, 60. urte hurrena ospatzen aigea lako hemen. Ospatu behar deu, ez bakarrik udaberri 60 urtez existitu dala. Horrekin batera, ospatu nahi genuke, eta batez ere hau oso importantea da, eskertu nahi genioke udaberriri egin duen lana. Ze udaberrik, akaso etxeate konstiente izango, baina badauka halako labore edo funtzio sozial bat oso importantea. Zeatik, problema txiki bat daukaulako. Gizartea banatuta, separatuta dago erabat. Bi taldetan, bi multzotan, eta bi multzotako jende guztia hemen bilduta dago gainea. Banaketa hoi, nabarmentzea, trikitilari batek fandango baten lehen notak jotzeitun momentu hortan. Momentu hortan bertan. Zeatik, orduntxe gertatzea bi gauza. Batetik, jende klase batek fandango lehenengo nota horiek entzundakon, sandaliak endu, bolsoa lurrea bota, esku galtxa eta irri farrik dugu. Hala, venga. Baina bero da beste sektore bat. Fandangoan lehen notak entzundakon ipso facto, mobila, poltsikutik ateatzeuna, holako SOS aurpegi bat jarri eta barra bila aztean. Horregatik gizarte zatik eta horren kontra ere egin du udaberrik. Torpeak, edo dantzan bereziki abilak eztianak ere dantzaratu ditulako. Besteak beste, herri hontako ordezkari politikoak, ekainaren 24 San Juan egunen triangulon. Asizate saiatzen hortan egia. Ez? Egia da, sekulako interesa pizten dula evento horrek, Triangulo plaza dena eskopetero zinguratuta eta erdi politikoak dantzan. Eta denok, ez esan ez alkate horri edo zinegotzi horri behi da, fallatuko goteu? Fallatuko. Heroiko gotea? Eskopeterotako maietan porrak, zein heroikoa lehenengo? Tolosako brigadillako esateuen, trianguloko baldosa bat guendik dardarka daula. 2014an, San Juanetan, Koldo Arsoagai ofresak garen gainen dantzatu zunetik. Guendik ez omen zaioten blekea pasa. Horregatik, gizarte lan hori ere aitortu behar zaio udaberriri. Torpeak edo dantzan hain abilak ez dienak triangulon, gaur hemen holtza gainean Champions aria jokatzen. Udaberriko dantzariekin, arratiko jotea, fandangoa eta harina.
Zuek ondo? Gure bai, Ez da asko falta bukatzeko, sakelase. Udaberrikoa izatea txollo bada. Lana, sakrifizioa, ordu asko izerdia. Saiok, eta babak, eta... Baina txollo bat izatea saitzen. Ze viaje egite dituen, udoraro, Udaberrikok izan dira buru zain naiz, baina claro, 60 urtetan Europa osontzeari bilia, Frantzi, Portugalen, Italia, Suitza, Hungria. Nik lehenko urtera eukin aukera Udaberrikin viaje jakuteko. Lehenengo aldiz. Santa Pola. Europa. Bueno, mugan. Baina kanpo bakarrik ez, Udaberrikok asko ibili dira, eta hau da importantea batez ere hemen Euskal Herri. Probintziz probintzi, herriz herri ibili dira, bertako ohiturak, bertako dantzak ikusi, ikasi, eta gaur eszenatoki hontara zuentzako ekartzeko. Eta hori, lujo bada. Zeratik, Udaberriko ikuskizun bat edo Udaberriren ikuskizun bat ikustea, modu batera edo bestera, bidaia txiki bat iteare badalako, ez da? Enaiz pixka bat romantiko parten. Eta egia da, ze, 60. urte horren hau dala aprobetxatuz, metafora txiki bat ere okurritu zainulen. Izan ere, Udaberri da portaventura txiki bat. Zuek portaventuran ez dakit izan zeaten, hor badaude hola herrialde diferent, bai izan zeaten, ez da? Antolatuta hola herrialde diferentetan. Polinesia, China, Mexiko, Far West... Bueno, Udaberrikin antzeko zerbait gertatzea, ez da? Oin dantza bat, oin bestea, leku batetik bestea eramate gaitue. Eta hoi demostratzeko, kasu hontan, jarraian alegia, Udaberritarrei esker Euskal Herriko Polinesiara jungo geha. Araba. Konparazioa gehiatu zaigu, eskas, akaso? Bueno, badauka zer ikusia izan ere, Arabatik Eltziegoko dantzak ekarriko dizkigute jarraian. Apunte txiki bat, dantza hauetako musikan moldaketa, arreglo eta bar guztiak ditu Juan Mari Urruzolak. Bakizu zeina, txalo, Juan Mari Urruzolari. Bere dia guain entzungo dituzten moldaketak, portaventurako txigiliteroa, Eltziegoko dantzak.
aizate ikusten gaur ere gutxi gora bera zer dan udaberri, ezta? Oain dela 60 urte, 57an, bi apaizek sortu zutena, bi apaiz. Sakramentino. Eta gaur egun udaberri da, hau, hemen ikustena izatena. 60 urte, bi apaiz, oraino, tarten jende asko. Pasada udaberritik, seguraski hemen zaudetenetatik ere bakarren batzuk izango zate, udaberritik pasatako. Horregatik, zerrenda kasi infinitoa da, ezkea udaberritar guztik ere aipatzen hasiko, baina bat ekarri nahiko genuke gogora. Beak, erru eta kulpa handia daukalako gaur gu denok hemen izateaz. Bea da, Jose Luis Vallejo. Txalo. Erraldo jaki guzen. Jose Luis Vallejo. Vallejo beti aurrea. Udaberri 60 urte, Vallejo 61 taka. Dantzan ibiliziatenak bakizu ezeina, Vallejo. Dantzan ibiliziaten gehienak Vallejo gati ikasi zuen dantzan. Udaberriko ketziatenak Vallejo da Usabal Kiroldegiko gimnasion lehenengo biziketa estatikan artilezko batzerdi jarrita izerdi patxeta jota fuegoa izan. Horregatik gaurko ekitaldi honek ere balio dezala Vallejo hori eskerrak emateko eta zuen txalo bero honekin eskertuko dio urginako lan guztia. Guain gu bera jetxitako nakatuko gaitun, esan da gaitua. Eta bere estinoa. Vallejo dalako Udaberriko txerifa, Udaberriko John Wayne, zertik ez. Eta bida, aprobetxatuz berriz ere rollo tematiko hartzen egeala, egin genezake beste Far West txiki bat. Far West euskalduna noski, Nafarro aldera jotan. Kasu honetan, aitzakiatzat gainea, ikutu Nafarrak ditun pieza bat hartuta. Ami Navarra. Tolosako musika banda eta Udaberri.
hause izan da dana. Hause hitzeman genizuen, hause prometitu genizuen, eta honekin ja bukatzea goaz. Eskerrik asko, udaberriko nizenen gaur etortzeagatik eta plazai momentu ondan daukan itxura eharrago emateagatik. Eskerrik asko, erraldoiei ere, haien aportazioagatik eta eskerrik asko baita Tolosako musika bandari gaur hemen gurekin izatea. Denen arte nolako omenaldi mundialago antolatuta gero, ia da Julen, gure etorrikea. Tolosa, Euskal Herri plaza, San Juan Atarin, gure gutxigo ezkia izango Julen. Gure omenaldi partikular, xumea, ingo diogu da herriri. Ba, hainbeste merezio, ez da? Esker, gabon pasat, horren arte!